Uxue Osez Egainak emakume mastercapeko promozio mailako txapelketa irabazieuen 2019an Madalen Etxegarai Oñatierrarekin bigote eginez. Ordutik pelotan diardu. Azken hilabeteetan baina ikasketengatik Mexikon egonda eta berriro itzuli da frontoietara. Baditu denboraldionetarako txapelketa batzuk begiz jota. Uxue Osez, egunon. Egunon. Eskerrik asko gure gonbidapena onartzeatik. Erasmusetik bueltan, Mexikon egon zara 6 hilabetez, berriz behar zara pelotakin gogotsu? Ba, egisa esan da bai. Osea, izan da etapa bat hori pelota mundutik nahiko urrundu naizela, azkenian Erasmusak hori eskaketan dagoelako ez, beste alde batzuk ezauketia hori, azkenean etxetik urrin eta pelotarako denporarik ez. Baina tarte horretan nik uste dut faltan bota dutela peloti eta oin zango neke inoiz baino gogotsu nagoela, berriz hori hartzeko. Hori izan galderia, faltan bota dozu orduan? Egisa esan da bai, igual estantzianan 6 hilabete horretan ez zara geldiketan alde batetik bestera, viajaiten, tenen kultura barrixak ezauketan, eta momentu horretan igual eneben botaten asko falta, baina batez be eneukalako oso presente. Baina oin buelta hona izela eta berriro entrenaiten hasi naizela, bai sortu xat berriz gogo horreik, hainbeste denpora eta gero niri azkenean guztai izaten kirola egiteko. Eta zela berreskuratzen dira sentsazioak, segun zara 6 hilabete ikasten eta viajatzen, ez dakizu zela inozu, ze fisiko aldetik be, ez dakit 6 hilabeteak zaindu zaren, betzaien dut baietz, baina zela berreskuratzen da berriz rutina hori kirolarekiko? Zainketian aldetik aldan nenian, hori Mexikon azkenian gastronomia aldetik edo zer gauza proba egiten duzu, baina aldan nenian bai zaindu naizela pikin bat, baina asko inbarik. Eta bueltan ja argi neukan hori bueltia pelotara bai inbinebela, orduan poliki-poliki hasi naiz entrenaiten, kirola egiten, lehengo rutinia apur bat berreskuraketan, baina hori prisa barik, ez? Azkenien ze rutina batetik bestera pasautakoan, hain azkar egiten bozu prozesu, azkenien norbera be ez da ondo adaptaien. Orduan nik buruan eukidotena izan da beti poliki-poliki hastia pelotan, entrenaiten eta obsesio nau barik ja hasi naizela partiduakin. Eta poliki-poliki hor hasi naiz sensazio honak hartzen eta oin ja goguak inez partidu horreik hasteko entrenamentutan sensazio honak hartu ondoren. Oñatiko plazako frontoian egin dugu hitzordua eta esan dozazu aitarengatik datorkizula zaletasuna aita pelotari izan dagoa da, Tarsizio? Hori da, azkenean aita eta azkenean aitan aldeko familia horregatik ez. Txikitatik, entzun izan dut, igual, aitan etxian edo hori pelotarekiko afizin hori eukaia, hemen baita pelota partiduak eta hola ikusi izan dut, Oñatin be nahiko afizin onda txikitxotatik, eta azkenean ni txikitxotan nintzala geldiketan, kirol danak probau izan dut, eta behin Polixan ez dakit egon zen multikiroletako jardueran bat, han Sergiokin egon nintzen uste, eta zan, venga, apuntau pelotara, esku pelotan ikera ez dakize. Eta ni zelain naizen danari emute izaten, probau ingot. Eta poliki-poliki asko gustau izan izaten, eta ordutik hasi nintzen pelota munduan. Eskolan, Aloña Mendixan, hasieran mutikoekin, zeneska gutxi eusen, esan geike, zu eta Madalen, Oñatin behintzat, erreferente zariela beste ondoren etorri dian beste neskatia pilotari zentzako, zega hasieran, zuek bixo bakarrez zeuzen? Bai, hoxe, nik uste dut lehenengo neskak gu bixok izan ginela, eta egisa esan da ikustia gero bebain oindela urte batzuk neska talde, igual sarrauak, baina neska talde bastante haundixo sortu zela, oin igual ez da oinak jarraiketan, baina poliki-poliki ikustia, jentia, bai animal dela neskak pelotan apunta egin ez dela mutikoan kirol bat, eta ikustia guri erreferente mora, egisa esan da, arro sentilekoa da, eta gu behintzak hor segituko hori, aldarrikaketan bebaita, pelotia bai neska eta bai mutikoana dela. Emakumezko pilotarixen askundia bete-betian bizi izan duzu, eta horrek igual oin
ez dutzu gauzak garbi izten, baina hemendik eta urte batzutara, esango zu, jo, ni hor egon nintzen, ez? Movimentu horretan egon nintzen eta bizi izan eben. Bai, igual oin ez du ikusten hainbeste esatik, hori gauzak oso askar doiaz, ez dakit, baina igual oin egun urte batzutara, ez dakit, 20, ez dakit zenbat urtetara ikusten dozunean, urte honetan hasi ziala lehenengo pausuak, eta ikusten dozunean imagenak hemendik 20 urtetara zela dauen asuntua eta zela hasi izan, eta zu horre gotia, nik uste dut, hori, oin sentitzen bot posa, hemendik 20 urtetara ondiokan arrua egongo naizela. Orduan, nik espero dut behintzat, hori, ez da noindala asko hasi emakumean pelotia, oindala, zezango nuen, 10 urte hasi zala telebistan agerketan eta hola, eta segiten badau behintzat, oin arte mundun pausuak eta zabalkunde horrek, azkenien segiten badau, ni egiz esan da oso harregongo naiz, eta disfruta ingot, ni ja pelotatik retirau egin naizenean, beste generazio batzuk ikusten, eta frontoi batera faten eta ikusten bai mutiko zein neskak partidua jolasten dago ja. Egisa da eraberian, tsunami horretan harrapatuta onerako egon zinen zu, bestiak beste, baina horrek be, ekarri zotzun momentu batian, pelotakin guztiz bete zinen, eta 2008an geldialdi bat itxi erabaki zeben, ez dakit psikologikoki nekatuta, fizikoki kantzauta. Bai, azken finean, olatu hortan esan duzunean zuk moura, ziginean mutikuakin jolasten geben 13-14 urtera arte, eta gero hor murgildu ginen bai neskakin jolastera, mutikuakin igual segi, eta ja behin neskakin seginean jolasten, partiduak asko egiten geben, igual, astian 2-3 partidu, entrenau be asko, eta hor niri behintzat harraponostan etapa baten, hori 15, 16, 17 urtekin, azkenean kirolaz disfrutau biharrian exigentzia maila laerra itzartzian nire buruari, ez? Zatik azkenean ikustu duzu nahiko paso importantia nabile muten, telebistan agerketan naiz, besti harutzaukua, eta bai sartzen nintzen presio asko niri, eta azkenean 16 urtekin nun dan garai bat kirolaz disfruta inbidozuna, irabazi eta kontu horreik alde batera itxita, ni azkenean sartu nintzen larrei irabazi partiduak irabazteko mundu horretan, ez? Eta azkenean ez neben disfruta egin, eta hola pasau zian ez dakizen bat urte, eta azkenean esan eben, disfrutau egin eben, ez? Baina ulerketako apur bat, etzala, sartzen nintzela partidu batzutan exigentzia maila hori, ez dana komeni gara. Baina zara zirkulo baten eta... Bai, hori da. Eta batez be, 2024 hasieran, urte hasieran esanen, apur bat psikologikoki be nahiko, eneben disfruta egin pelotiaz, azkenean ni horreatik hasi nintzen, disfruta egin ebelako, eta 2024 urte hasieran, esanen, ez dut disfruta egin, enau eroso orduan, baino lehenau, nahi dut iztia hilabete batzuk, eta gero berriro hastia. Orduan, desizio hori hartu neben, hasi nintzen gero berriz, eta gustora hasi nintzen, baina hori, gero berriro Mexikora fan behar izan nintzen, azkenean, bizitziak, ikasketakin etorri xaten aukeria... Etapak dia, ez da? Etorri xaten aukeria Mexikora fateko, eta esanen, behitu, kristo, ni asko naiz, abentura salia eta hola naiz, eta esanen, behitu, noia, eta 6 hilabete eta gero bueltau naiz, eta oin izango nien, inoiz baino hobeto nahuela pelota aldetik baita, zatik azkenean ilusio hori berriro rekupera egiten duzu, eta egiz esan da oso gogotxu berriz buelta egeko partidotara. Eta hasi berrixan emozio horrekin berriz be, ze ingura, ze asmo dakotzu aurtengorako, ze erronka, ez dela profesionala, baina, Mastercupeko hor ibilizela txapelketan parte hartzen, ligaxka horreikian, ze asmodako usuek? Behitu, oin ez dut ikusten ere burua hola txapelketa konkretu baten hau irabazi diote, o nahi dut generalien sensazioak berriro berreskuraketia de frontoira urten eta partio batez disfrutaikia eta disfrutau eta nire magia berreskuratzia, eta hori poliki-poliki oingo helburuak horrei dira. Gero sartuko naiz txapelketa konkretu batzutan, hori niri guztai izaten txapelketatan
parte hartzen, eta oin poliki-poliki oin Zaramagako txapelketia dator Gasteizen, maiatz aldera, hor nik uste dut ibiliko naizela, eta emakume Mastercupen zirkuituan poliki-poliki sartuko naiz, berriro nire maila berreskuratzen. Eta niri asko gustatzen oin udan iten da San Ferminetako txapelketia, Labriten jolasten dela finalak, eta gisa esan da, nik uste dut Labrit dela Euskal Herrian gehien gustatzen frontoia, eta egisa esan da, txapelketa horretan parte hartzia eta final horretara, behintzat frontoi horretan jolastia gustako izaten, eta helburutako moura jarriko neke. Uxue osez, nolako pilotarixa da? Ze ezaguarri dituzu? Badakit, norbere buruari lora botate ez dela samurra, baina benga, esai dazu. Esango neke nahiko buru gogorra. Azkenean, pelota munduan ez, bestela nahiko buru gogorra naiz, eta azkenean lan asko egiten duten pelotarixa ez, enblan, guztaixat entrenaikia, benetan partidotara fatia lan bat inja aurretik, eta gero jolasteko orduan nik esango neke nahiko seguru, pelotalari segurua, ez? Eskerra nahiko segurua dakot, askotan konfiantza gehiago dakot nire esker bezuan eskumakuan baino, eta esango nuen segurua eta defensa aldetik oso borrokalarixa, azkenean burugogortasun horren barruan, eta golpe aldetik nahiko polita esango nuen. Banaka, binaka, lauterdixan, nun egote zara erosu hau, seguru hau, gustora? Atzelarixa izan da batez binaka. Asko gustatzen ez dakitzu. Nire bikotekideak harremana ona egiten kantxatik kanpo eta kantxa barruan, azkenean hori, kantxatik kanpo relazion bat magotzu kantxa barruan refleja huien dalako, eta batez binaka, baina aurreko joku horreik buruz-burua eta hola nahiko gustatzen, aunque Betzaixat hori exigentzia gehiago dakola, bakarrik jolasten duzulako, eta fizikoki baita exigentzia hori dakola. Lehen galdera baten esan dozazu, kirol asko probau dituzula. Zu eta Madalen hasi zitzenean pelota munduan, zinen pilotarixak, baina Madalen ebien futbolean, eta zu zinen eskuboleko atezain. Bai, hori da. Horre gustora, ez da? Bai, hori da, Madalen esan duzun moura, nik uste dut kirolarixa izan dela txikitxotatik eta kirol asko izan dagoela, eta hori futbolian ibilitxakua, eta ni txikitxotatik atletismo, futbola, eskubaloia, de todo izan dut, eta hori, batxillerguan konpagina egiten pelota eta eskubaloia, atezain moura eskubaloian, eta gisa esan da, izan zian urte oso politak eskubaloian, zeatik nahiko talde mura, nahiko lorpen onak lortu gehen Espainiako kampeonatora birritan fan izan ginen, eta gisa esan da, asko disfruta egiten talde kirol horreatik, zeatik, klaro, pelota izatez hori bakarkako kirol bada, eta neukan beste aldia talde kirola, eta gisa esan da oso urte politak gordeten dotor barruan, eta oso esperientzia politak hori, kuadrillak guakin, zeatik azkenean eskualoiko taldean kuadrillak guaduzen, eta oso esperientzia politak izan zian horrek. Partidu baten aurrian, egiten duzu ritualen bat? Egizan da, eneiz oso ritualak egitekoa, baina igual azken aldixano lehen gaztegoan nintzanean ez, baina azkenengo urtietan baineukan igual beti beroketan hasteko pelotiari hola emuten, 100 pelota kada hola, eta gero ja pelotan hasten, eta beste bat neukan bai, aurrela isari zakia pasau aurretik 10 pelota kada emutia. Gehiago ez gutxi, beti 10 gehienetan. Badakotzu playlistik? Bai, baina, de todo entzuteot. Eskatuko duzute elkarrizketia bukatzeko kantu bat. Ez dakit, Erasmus garaikua, edo Batxi garaikua, edo Eskubaloi garaikua. Betidanik ez duten kantu bat asko eta asko guztai izatena, Vicente Fernándezen 1 millón de primaveras. Udaberri xame, gauzaziko horretzen horrekin edaketan gara. Uxue gozez eskerrik asko. Zueri.